Zurezko egitura du San Bartolome elizako atariak, 1300 urtean datatutako sarrera nagusiarekin. Hots keramika tailerra herrigunean dago. Egi luze azpi baserriak arbelarriz egindako mandiozu ikusgarria du, baita ogilabea ere. Epelde baserria arearri landuz egina da, iparraldera ematen duten atezar ikusgarri duna. Hegoaldean berriz, gezileioak, aurrez aurre duen epeldeko zubia zaintzeko. Ikustekoa da zer egitura duen. Gidari lanak pilare musikak egin ditu, herriko historia eta historia ugari dakizkien herritarra. Bideari behera jarraituz, abiadura handiko trenaren zubia sumatzen da, eta aurrera eginez, A626 errepidearena. Alegiako madurea ikusten da parez pare. Herri bidean metro batzuk egin eta gero, Alegia Uribar bide berdean sartzen da oinezkoa. Bertan daude Alegiako presa eta kanala. Alegia auzoan, Albitxu eta Argixao errekek bat egiten dute zubian. Itsaso, Ormaiztegi eta Gabiria bereizten dituen mugarria dago. Pilotalekua eskubitara utzita, 10 minutu itsasora doan errepidean egin behar dira. Ibur zalditegia pasatu eta berehala dago ezkerretara ikur laranjadun seinalea. Okinarriko gorputzuak artifizialak dira, baina biodibertsitate aldetik aberatsak. Herrian egin daitezkeen lauzpabost ibilbideak kolore ezberdinetako zeramika piezekin seinalizatuta daude. Mendeetan zehar, Itsasoko Alegia auzoa eta Itsasoko herrigunea bi herribidek lotu zituzten. Harik eta 1934ean errepidea egin zuten arte. Herribide txukunean egiten da Kaskorako bidea, gutxinaka metroak irabaziz. Sarriegi baserria ondarezkoa da. Kaskora iristerakoan, itsasoarrek maite duten itsusturriko aska dago.